azkenean festa bat dago, lan bat dagoelako atzean, eh? Atzean lan badagola. Eta importantea da, zuk ere lan egitea eta guztien atzean. Parte hartzen, baina beti aparte ibilia eta gaur erabaki dugu parte hartzea, baina zuzenean. Eta horrari gara, montatzen, gure larumatak du izena, gureak. Ba, bueno, zuzenketare azkia joaten, suak betikoak dira, ez digu ez arrematen, eta nik uste dut gazteentzat bat zere parte hartzeko aukera bat dela. Guretzat, bueno, ba, gaztai laguntzea. Aitor Artola naiz, amaratarra, eta, bueno, buzo bezala nago gaur hemen abordaian. Ez dakit oso ziurtzen bat urte gara mazkigun hemen parte hartzen, baino amar bat esango nuke, bat emat gehiago igual ere, eta, bueno, gustoa beti bezala. Ni irantzu naiz, Iruñekoa. Lurlaneko langilea naiz. Ez daitu ziguten, entzunda zutela, beste gauza batzutan egon garelako, eta pues, hartu genuen ilusioa handiarekin. Guretzat garrantzia handia dauka, holako gazten festa batean, pues, pentsatzea, bertako produktu kontsumitzea, aurrerako pauso polita iruditzen zaigulako. Naiz, Añor Gatarra naiz eta gaur bertso saioa egon da hemen eta ni gai jartzailea izan naiz. Ba bueno, agu bertsolari munduan ibiltzen gera bastante eta ba saioa antolatu behartzala eta bianaren artean antolatu dugu saioa eta ba gaia jartzeko kantatzeko baino egokiguan nintzalakoan ba gaia jarri ditu nik. Ez geneukan piraten aurretik ohiturarik aste nagusia etortzeko. Eta hori pixkanaka ikusi ba gu bezalako jendeantzako tokioki izan daitekeela piraten mugimendua eta bai Donostia bera aste nagusian eta ba, pixkanaka gero eta gehiago etorri gera eta orain ezin bialdu. Oinatikoa naiz berez eta hemen Donostin bizi naiz, bikote eta semeakin. Ikusten zuen bezala, gaude pirata bihurrien bazkarian, ba, bueno, bazkaltzen ematen txikiei. Aurreko urten hasi ginen parte hartzen historia honetan, ba, primeran pasatu zuen txikiak eta guk ere bai, ba, aurten berriro errepikatzea. Pirata bihurrikin beste erabatea bizti dugu, beste erabateko festa egia. Naiz eta Urban Amairu kolektiboko kidea naiz eta gaur etorri gea hemen piratekin pixkat rapa eta breaka eskintzeko jendeari. Eta oso ondo egon da zen, haiei esker gure urtosoko lana eta gure esfortzuak ba, jendeari erakutsi ahal izan diegu. Nire ustez, ba, piraten jaiak ba, Donostiari kultura eskaintzen eta aurreratzen dio jendeari, zeren egunero dago kaletik, musika, dantza, ba, pixkat jaia egunez eta gauez sentitzeko.
Inigo naiz, Ibaretakoa. Ni enala naiz, Korsekoa eta... Ba, azten nagusian, ba, duela amar, amabostetatik, pilatetan aktiboki, ba, lehen urtean sortu genuen kofradia, eta korrutik. Kalkuzako kofradien erabaki dugu sartzea, ba, gehiagoren dikan parte hartze hori gehiagotzeko edo. Lehen turnoak eta egiten genituen, baina ez genuen barrutik zer zegoen ikusten. Hasi izan pixkanaka ba, gurasokin suak ikustetik, pixkanaka lagunekin ateratzea eta geroz eta gehiago sartu gera ba, piraten mundu honetan eta oso gustora. Lander naiz, Donostiko Piratetako koordinatzailea, eta antxe bertan desmontajean gaude. Aste osoa pasatu dugu gauza galiketan duen iten, eta bain ere, baina gaude aleketa jende gehien, ba, desmontatzen hau zolanean, aldatu daztea ero, eta ez bakarrik astena ausia bizitzeko modua, ezik eta Donostin bertan bizitzeko modua ere, zeren piratei esker zurenik ezagutu ditut, ehundaka pertsona beste ez dituzkenak ezagutuko, eta horri esker ba aldatzen zait nire hiria bizitzeko perspektiba ere. Ba, ni naiz Maria Fernandez, bizitzeko Kosurra eta Mamosteko koordinatzailea. Ni Maria Jesus Nai, Marizen, eta programa 55 urteko programa horrekin dago sartuta. Ba, gaur egin dugu, osea, manualidade bat, beraiekin, umeekin eta lagundu diegu, ba, portarretrato txiki bat egiten. Eta gongea beraiekin jolasean. Peru naiz eta aurten ba guardetxean pirato digunea prestatu dugu eta bertan koartu aurre naiz. Gauza beste modu batera egin daitezkenaren ikusgarri gehiago, ez? Esan nahi, eta azkenean gauzak elkarlanean herrigintzan ba aurrera daitezkela eta gauza oso serioak eta desberdinak daitezkela. Txaldeon, Omar naiz, Traganarru kofradiako kide bat naiz. Ni Ainizen naiz, Traganarrua kofradiako kidea naiz, eta baita Tagaia genero gantaldeko kidea. Ba, Traganarrua sortu zenetik, nik uste denun, oza, uste lehenbiziko bilerean jago nintzala. Batu nintzen piratetara desberdinak zirelako, azkenean parte hartu dezakelako bertako egitarauan, etzan beste norbaitek egindako egitaraua nik besterik gabe ikusteko, baizik eta nik egin dezaken egitaraua zelako. Traganarrua sortu ziren eta pixkat auzo ikuspegi hori ere eman zioten aste nagusiari. Nik uste jabetu naizela hortaz, ez? Azkenean, bale, festa gustatzen zaigu, denok ondo pasatzen dugu aste nagusian, nahi dugu aste nagusi bat, ez gurea dena. Egunero ekintzaren batean turno edozen gauzatan lagundu dezaket eta hori aberasgarria da edo noreltzat, baita gainera egite ditugulako gustoko ditugun gauzak. Horren atzean lan badagola, eta importantea da ba, zuk ere lan egitea eta guztion artean. Hemen gaude piratan gunean, txotnan, ni naiz Elias, Lab sindikatutikan etorri gara, argi dakaguna da, piratak betetzen duen papera jai hauetan, oso garrantzitsua dela, eta bizitazuna eta bizila baldin bado, berari esker dagoela. Donosti lan egiten dut, erranikoa naiz, eta bai, askotan etorri gara, kontzertuak ikustera, eta disfrutatzera jai hauetaz. Ba, giroa sortu dana kaian, bere garaian, ez egoan, eta berreskuratu dutena piratak, ba, gozgarria denean eta gune hau oso interesgarria da.
Kaixo, Aspi naiz, Hernanikoa, eta Igeldon bizi naiz. Bueno, etorri naiz murala pixka koordinatzera. Ba, gonbite politia zan, gaiare interes garantia edo, bueno, nere balorekin bat iten du marrazki bat itea zan, da hor duen, ba, hori, pozik eta, bueno, jendiakin konpartitzea asko gustatzen zaitelako. Nik uste parte hartu, ba, urte asko atzea dela parte hartzetela, eta, bueno, muralak iten azken bi urtetan, eta neatik, ba, nahi bezue aurrea behidako urtetan, bai, bai. Pirataek hemen La Flamencako gunea hartu zutenetik eta ba, iruditzen zait askoz giro herriko jagua da, gola Donostin da hori eskertzekoa da. Naiz eta piratetan ba, lagundu egiten dut. Ba, nik uste dut ematen diola bizitza, bueno, nik egia esan ez dut parte hartzen aste nagusian piratetatik kanpo ezertan, ez? Uste dut badela adin espektro bat udalak zeharon marginatu da duena dela gazteena eta gero ba, sortzen ari dira alternatiba pila bat ordutegi eta jende diferentearentzat niretzat guztia aportatzen dutenak eta dena programazio bat eta egitasmo bat Donostiarrentatik, Donostiarrentzat eta hori ba gauza askotan nabari dela, ez? Turistaz infestatutako hiri honetan ba pixkat gurea egiten dugula hiri astebetez bada ere. Kaixo, Iana naiz, Aingura kofradiako kidea. Xabi naiz, Donostikoa naiz, eta Aingura kofradia antolatutako herri bazkarian gaude. Beti da nik parte hartu izan dut, aste nagusian ikusle bezala gehiago, eta ikusten un jende pilo bat lanian ba, gauzak antolatzen, eta alde batetik lotxa pixka tematen zian, ba, ni ere hor laguntzen ez egotia, baina ez nekin oso ondo nun parte hartu, edo nun lagundu nezaken, eta pues orain joan den urtean sortu zen Aingura kofradia eta nahiko identifikatua sentitu nintzen beraien helburuekin eta kofradia sortu zenetik eta hau eginen honetik ba asko zer aktiboagoa da nire parte eta asko bai asko zerbetu sentitzen naiz aste nagusian. Donostiko aste nagusia beti izan da oso jai mugatua, ba, jende mota bateri zuzendua eta piratak hasi zianean, ba, horrek bai eman zion, ba, benetako beste kutsu bat jaiei eta hori iruditzen zain jai batzuk olakoak izan behar dira, parte hartzaileak, jendea inplikatzia eta ba, denun gustokoak. Eta biltzen jarraitzen dugu eta bueno, bai, ba, gabiltza urtean zarrere gauzak egiten eta egiten ditugu. Sabina naiz, banda bat elkarte soziokulturaleko kidea, laguntzailea eta piraten komunikazio taldean ere nago. Piraten mugimenduan aspaldianik egon nintzen, egon naiz parte hartzaile bezala, publiko bezala. Eta aktiboki hasi nintzen, edo zer dugu posible ekimenean, txanda bat egin nuen barran eta gero komunikazio taldean sartu nintzen. Aste nagusia ez dut ezagutu piraten mugimendua gabe. Egia esan bizka galdutan egoke piraten mugimendua ez balit. Ez nuke jakingo nora jo aste nagusian zehar. Ni naixo naiz, Kale Pozako kidea eta gaur egun pues, mugimenduko ba, idazkaritzako kidea. Ni mugimendura batu nintzen pues, duela ja mali urte edo, lehenengo parteaide bezala, bai abordaian eta baita antolatzen ziren jolaseran. Pues, urteak pasatzen, jolastetikan ba, jolasak partea antolatzea pasan nintzen eta hortik aurrera mugimenduan barrutik lan egiten. Ba, nik uste azkenan pirateke azten nagusari ematen diotela bertako bizitasuna, ez? Bizkat hemen falta zen benetan herritarrek eskatzen zutena eta herritarrek antolatua zena.
Naia naz, lekitxo lekitxerra, Ubarroi kofradiako partadien naz. Ni Martin Larrea naiz, Ubarroietako kidea naiz. Nire azten agusia bizitzeko modua izan da, nik ez dola agundu urtean zihar, baina etorri nasona eta hartu nabe eskusa balik. Aurten anen lehen urtea eta parte hartu dut, Ubarroi egunean parte hartu dut. Eta horren bizi festan arrazi gaitatzen nago, eta desafion ere arrazi gaitatzen nago naiz. Parte hartu dut gaur adibidez bi gumien jolasetan, pirata bi hurriekin, gumiari laguntzen eta hori dana, txupina zuan eta hori. Garai batean bakarrik Sagoseko kontzertuak, zuak ikusi eta gauza gutxi egiten genituen. Eta piratak hasi zirenetik gauza desente egin ditzakegu, ahorratzera apuntatzen gera, jokutara, bazkaritara joten gera. Eta urten gainera Ubarroietan sartu gera, kofradian, eta egia esan esperientzia oso oso polita. Donostian bizi naiz orain 6 urte, baina Donibane Garazikoa naiz. Parte hartzen dut pirateak antolatzen dituen ekimen desberdinetan. Donostiara iritsi berria nintzen, orain dela urte batzu. Eta hor hasi nintzen festa egiten piratekin eta piraten aktibitateetan. Hitz egiten dut hemengo jendearekin, galegin diet ere pixkat nola zen lehen eta orain nola den. Eta dena jaten zidaten lehen ez zela deus, ez zela batei entzat festa bat errikuia zena bertako jendearen zat. Eta oartzen iz, enustaz piratek hartzen dena da bertako gazteak, bertako jendearen zat, ite duztela festak. Hola, jendeak, hemengo jendeak eri ongi pasatzen aldu. Txorra, Donostian bizi naiz gaur egun. Modu parte hartzaile baten da irekian, kantu zaletasuna eta bertako errepertorioa bultzatu nahi dugu kalezkale, jendea gurekin parte hart dezaten modu alaitxu batean. Pentsatzen dugu aste nagusian ere isla eduki behar duela gure kantua eta gure repertorioa eta gure ohitura hau, ez da. Uste dut igual 8-9 bat urte izango direla hor urtero jotasun ibiltzen garela. Hala ere, esan beharra dago, urtean zehar beste lanketa bat dagoela, etengabekoa, hilero, ibiltzen dira, esaiatzen dituzte, eta bueno, horri heldu nahi diote gure kultura zabaltzeko eta edatzeko. Piratak niretzako dira gauzak beste modu batera egiteko bidea. Gaztearen aukera festak ondo pasatzeko. Jende pila mugitzen duen, obiltzen duen mugimendu handi-handi bat, sekulakoa. Espontaneidad. Zakit, auzolana. Aventura. Sare dana. Oiri ontako saltxa. Desberdinak izango nuke. Niretzako piratak aukera dira. Bat izango zen humanoa, eta bestea bizia. Jaia eta auzolana. Erak bat zaileak direla. Itzala, dekitxo esaren amogura. Diversia esango nukenik. Eraldatzailea. Parte hartzia. Bertakoa. Ekimen parte hartzailea da, bertakoa, euskalduna eta irekia, ez da. Alternatiboa. Dira esan nuke alternatiba, piratak. Azkenan mugimendua esango nuke. Molon.